Ez nuen ezagutu, bera oso gazten hil zen, zoritzarrez, eta ni beranduago jaio nintzen, baina bere figura oso presente izan dugu beti familiaren barnean, gaitasun handiko emakumea izan zelako, atal askotan, ez bakarri musika eta artean, ze horregatik izan da gaur egun ezaguna, pandero jole bikaina izan delako, baina gaitasun handiko emakumea izan zen, emakumeok beti izan dugu bidean nahiko zaila, etxea zaindu, senarra, umeak, eta horren gainetik ere zegoen bera zeukan amodioa euskara musikarekin, zegoen maiteminduta eta artearekin, eta beraz bere figura zabaltzea eta indartzea da gaur eguneko helburua. Erreferenteak sortu behar ditugu, hori da gure lan, eta nik pentsatzen dut askotan jende gazteak igual ez dakian nozen, baina horretarako gaude, gu memoria historiko hori berreskuratzeko, ez da. Adibidez Wikipedia sarrera bat egin dabe Romualdo Zuloagaren inguruan, murala, hurrengoko ostiralean liburu aurkezpen bat egongo da, Romualdo Zuloaga, panderoren bidaia hilezkorra, eta azkenean kostatzen da, bidea da luzea eta da zaila, baina memoria berreskuratu dugu, eta horretan gaude, eta referentea bihurtuko da, Galdakoarentzako eta ere Bizkaia eta Euskal Herriarentzako, eta munduan zehar.